Bale. Bai, ondo baina, eztabaida taldeetakoak izan dira, euskerako udalekutako taldeak eta hola, igual hortikan ere uztartu dezakegu. Hori jatzen azkariet, bai. Bale, dana agarratzen. Bueno, pentsatzen dut gutxi asko denok susmatzen degula sos arrazakeria zertan dabilen, baina esplikatuko zenuke apur bat zuek ze lan eremu edo ze lan hildo jorratzen nahi zeaten noen? Bale, bai, asko. Ezberdinak dazkagu, guk arloka funtzionatzen dugu, hori, gugea gobernuzkanpoko erakunde bat, 2083 urtean jaietakoa, eta funtzionatzen dugu hori hildo ezberdinekin gauza ezberdinak garatzen, Gipuzkoa mailan, hori bai, Gipuzkoan hartatzen dugu, eta aurrera eramaten ditugun proiektu eta programa ezberdinak oso errealitatean beharra ikusten dugunaren araberakoak dira, oso ostartuta daude hor. Orduan, guretzako oso area garrantzitsua eta potenteena erabiltzaileek gehien ezagutzen gaituztena da aholkularitza juridikoa, abokatu ezberdina dazkagu Gipuzkoako herri txiki askotan, eta telefono horrek denbora guztian dago jotzen. Asko da, sobretodo, nola tramitatu, estrangeriako legea, laguntzak papeleoekin eta hola, eta puntualki behar bada, igual, juizio batean bukatzea, hori ere egin dezakegu, baina ez da normalena. Normalea da egunerokotasunen tramite guzti horien laguntza. Gero daukagu oso area garrantzitsua guretzako ere bai mentoretzarena, egiten dugu. Ze bai iruditzen zaigu, erreflexio bat izan zen, gizarteak, orokorrean harrerak egiten dira oso plano profesionalean, eta zerbitzu asko daude, eta lehenengo harrerak, bigarrenak, pixuak, ez dakizte, tramiteak, guzti hori nola egiten den, hori asko datu da, baino gizartearen erresponsabilidadea harreran, gizarte bezala, ez maila profesional batean, baizik eta zehose sozialagoa, hori ez da hainbeste jorratzen. Orduan, gure proiektu hauek, bai, dazkagu bi, Urretxindorra eta Izan Harrera, oso sartuta daude hor. Gizarteak harrera horiek egitea datozenei laguntasun maila hortan, eta aisialdia jorratzen asko. Eta hor ere oso sartuta daude, eta hezkuntza saila ere guretzako gai garrantzitsua da, hori, heziketa antirrazista maila ezberdinetan. Eta horren barruan sartuta daude zurrumurruen aurkako estrategian, sarean, eta, pixkat gaur hitz egitera gatozena kontestu horretan jaio da. Izpide eman didazunez? Bale, barkatu. Bale. Pentsa dut, aldetuko dut, porque ez daukat argi zeini. Gaur bereziki landuko dugu eta zu nongoa zara lanketa. Esplikatuko diguzu ze indan lanketa horren helburua eta ze pertsona motarekin edo lanean aritu zareten? Hori IAP bat izan da, Investigación Acción Participativa bat, ikerketa parte hartzaile bat, aurrek urtean aurrera eraman genuna, eta hori jaiotzen da, duela 2 urte egin genuen bideo bat, indikan ez dugula argitaratu, baina intentzioa hori da, deitzen dela hemen eta han, eta dira herrian, hemen gizarte honetan gizarteratu diren, bai hemen jaio direlako, edo oso txiki etorri direlako gazteen bibentziak, baina beraien familiak jatorria atzerrian dutenak. Eta fenotipoagatikan eta beraien itxuragatikan ere hemen irakurtzen ez zaienak. Eta pixkat, behaiek bere esperientzia kontatzen dute, eta nola bizi dute dualidade hori azkenean, hemengoak izan, baina hemengoak irakurrita izan ez, eta egunerokotasunean hori nola bizi duten, bideoa oso polita geratu zen, oso interesgarria iruditu zitzaigun gai horretatik tira egitea, eta ikerketa bat egin genuen ikusteko gaur egungo Gipuzkoan hori nola dagon. Orduan, fase ezberdinetan planteatu genuen ikerketa bat izan zen, lehenengo fasean eztabaida taldeak egin genituen ikusteko, ze kolektiboa nola dagon, ze aurreiritzi eta estereotipo aurkitzen dituen egunerokotasunean, eta horri nola egiten dion aurre. Estrategiak dituzten hori afrontatzeko. Hori, bigarren fase batean kontrastatu genuen
dagoen marko teorikoarekin eta pixkat ontaz idatzita dagoen guztiarekin, eta gero beste hirugarren fase bat egin genuen, ja konklusioak eta erantzunak eukita, beste berriro eztabaida talde berriekin kontrastatu genuen, ja pixkat horrekin zer egiten dago orain, ez? Ahora dago, eta porque horrelako ikerketa hauen metodologiak hori dakar. Da, zuk ez tezu ikerketa guztia hasieratik pentsatzen, baizik eta ikertzen ari zaren kolektiboaren erantzunen arabera moldeatzen duzu ze erantzun izango duzun. Eta, eztabaida talde dexente egin ditugu, eta bai saiatu gera oso heterogeneoak egiten. Egin ditugu bai gazteagoekin, unibertsitateetan, herri txikitan, herri handiagoetan, kolektibora bera ere diana diren gazte hauekin, etorri berriekin ere bai, helduago ja gazte egoeran beraien migrazioa egin duten gazteekin, ere behaiek aurkitzen diren eta ezberdina den, batzuen eta besten artean, autoktonoagoekin, herri txikiagoetan, migrazio gutxiago dagoen talde heterogeneoekin ere bai, pixkat kontrastatu behaiek nola ikusten duten hau, eta bai, egia izan dela oso urte interesgarria, oso gauza politak atera zaizkigu. Horra aipatu duzu kontzeptu bat, bikoiztasun identitarioa edo nortasun dual hori, badakazu esplikatzea hori zer dan eta beraiek nola bizi duten bikoiztasun hori? Claro, esan duten bezala oso heterogeneoa izan da, eta orduan bizipenak ere oso ezberdinak dira, ez dago bizipen berdin bat. Baina bai orokorrean aurkitu dugu, sobre todo, bizi guztia hemen egin duten gazteak, kulturalki eta gizarteratzea hemen egin dutenak, kuadria dituztenak, eta hemen egon direnak, bai bizi dutela dakatela sentsazio bat, prozesuka dijoa ere bai, depende de bere momentua eta depende zeinekin dauden. Baina nun ez dia guztiz hemengoak sentitzen, ze beraien inputak eta galdera ere bai, titularena zu nongoa zaran galdera horri hemengoak esaten badute generalen interpelazioa izaten da, ezin da, zure fenotipoagatikan ezin da. Eta orduan hor bai dago dualidade hori nun esaten dute ez diala guztiz hemengoak sentituak ez dietelako, beraien inputak hortekan dijoa zelako, baina gero, familiarekin oporretan eta jatorriko horrera juten diranean ere bai, hangoak ere ez direla sentitzen. Han ere erantzuten dietena, no, tu eres, zuetzea hemengoa. Orduan, dualitate hortan bizi dira, beraien identifikazioa, beraien sentimenak badira, eta hori ere prozesuan komentatzen dute, porque gero ere badaude beste batzuk eta badaude beste reflexio batzuk positiboago, alderdi positiboago batera eramaten dutenak eta esaten dutenak hori aberasgarria dela ere bai, igual badirara ere bi aldekoak badaukatela hemengoa, hemen jaio dira, hemen sozializatu dira eta hemengo bizipenak dauzkate, baina hangoak ere badirela eta hori aberatsa dela. Baina bai, depende, askotan izaten da bai, segun eta ze ikusten duten, ze buelta etortzen zaizkien. Estereotipoekin eta pixkat beraien bizipen horiek ukatzen dituztenean hor bai erreakzio bat egoten da eta esaten dute ni ez naiz hemengoa. Eta hor, validade hortan. Bikoiztasun hortan, hemengoa eta hangoa, bikoiztasun zea hortan, euskerak ze toki dauka beraien identitatean ze. Hor badago esaldi bat, niri atentzio eman diana, eta da, hemen jaiotako pertsona horiek ez direla euskaldunak bestela definitzen, baina bai esaten dutela hemengoak direla, eta euskera badakite. Horrek pixkat, igual beste ikuspuntu batetik atentzio ematen du ez, hemengoak dira, baina ez dira euskaldunak, nahiz eta euskera jakin. Claro, baina hauek nerabeak dira, gazteak dira, egin dugu gazteekin IAP hau, ez? Eta horre bai, momentu maduratibo, horrek ere badauka ikustekoa. Baina, sobreton, guk irakurtzen dugu erreakzio bat bestela. Azkenean, hori askotan behaiek esaten dutelako hemengoak diala, eta erantzuna da ez. Eta zure gurasoak nongoak dira. Deitzen zaie bigarren belaunaldia. Ia izenak ere hor jartzen du oztopo bat, ez? Da, como askorentzako ezin dira hemengoak izan fenotipoagatikan, beraiek hemen bizi diranean. Orduan,
nik bai uste dut horrelako saldiak badaukatela atzetikan erreakzio bat, dezuk esaten badezu ni hemengo ez naizela, ez naiz hemengo eta listo. Horregatik esaten nun prozesuak direla ere bai. Gero beste momentu batean, eta segun eta zeinekin eta bere kuadrillakin ere bai, badakite hemengoak direla ere bai, ez? Azkenean hemen bizi izan dutelako bizi guztia. Baina ez da hainbeste definizio bat, ez naiz euskalduna, ez naiz, ez dauka gehiago bibentzia horrekin. Egunerokotasunean aurkitzen dituzten estereotipo eta aurreiritzi guzti horiekin, ez? Eta beraien, azkenean mekanismoekin, estrategiekin horri aurre egiteko. Eta euskera oso gai potentea da. Euskarak, nik beti esaten dut, jende asko pizten du. Azkenean badaude bi ikuspuntu oso polarizatu euskararen inguruan. Badago euskara altxor bat bezala bizi duenak, non gainera egonda pixkat zapalduta eta etzaio utzi, eta orduan badago hor mugimendu bat de honi aberastu behar dugu eta euskara gure altxorra da eta protegitu behar dugu. Babestu behar dugu, barkatu zintzaidan ateratzen. Babestu behar dugu. Eta gero badago beste kolektibo bat biziduna beraientzako euskara zehose eskuragarria ez dena eta kasi privilegioa dena, ez? Eta behaiek horrez direnak sartzen. Orduan, badira, oso bizipen ezberdinak. Eta kolektibo honekin, berdina, oso bizipen ezberdina dauzkate, asko ere bai depende de nun migratu duten. Herri txikitara migratu duen gazte batek, nun behazan razializatutako gazte bakarra, eta bere sozializazio guztia euskaraz egin du, eta bere kuadrillak euskaraz egiten du, beretzako ez da arazo bat, euskara. Baina, beste ikastola batzutara hor geto niri hitzatzait gustatzen, baina, badakigu zertaz egian hitz egiten, kontestu horietara migratu dutenak, beraien gurasoak euskerara aktesorikan eduki ez dutenak, eta beraientzako euskera ikastolan inposatu dioten ze izan dena, baina gero bere egunerokotasunean, bere eskolaz kanpo egindun kuadrillarekin, bere barrioan ez bada hitz egiten euskera, etxean ez bada hitz egiten, eta ez badauka beste loturarik euskararekin, bai da ze gaizki biziduna. Bestela, ez? Eta gaina hori ateak izten dizkiona eta ez duna goxotasun batekin bizi azkenean, ez? Bai. Eta gero dago kasuistika bat, eta hori uste dut denok ezagutzen degula, beren itxura arrazializatuagatik euskeraz hasten direnean inguruko jende harritu egiten da, ez? Nola izan liteke pertsona bat euskeraz ari dena itxura horrekin, ez? Hori nola bizi dute? Berdina, askotan ere danak ez dazkagu egun berdinak, ez? Eta, euskate, segun eta nun migratu duten eta segun eta nola, ez? Batzuentzako euskera egunerokotasunean bizi duten zeo zer da, baina bai adibidez baiek esaten dute herri berri batera jun edo taberna batean sartu eta lehenengo hitza berai euskeraz, inoiz ez dietela egingo. Eta igual beraiek, gaina asko esaten duten, euskera gaztelera baino beto hitz egiten dut. Igual nire etxean beste hizkuntza bat daukat, baina euskera daukat gaztelania baino erresago hitz egiten. Baina bai aurkitzen dira egunerokotasunean, inorrek ez duela espero beraiek hori hitz egitea, eta bai, hor badago ere ez, mikrorazismo puntu bat horrekin. Gero bai, gehienak esaten dute euskera hasten badira eta orokorrean baikortasunarekin, ez? Ojo, ze ondo hitz egitezula euskeraz, eta saiatuko nahi zurekin euskera egiten, eta hola, ez? Baina, bai, gehiago da nik uste dut beste kolektibo hori ez duna bere egunerokotasunean bere aisialdean euskera erabiltzen eta ez duna beharrik ikusten. Ez bakarrik da zehose akademikoa, a fuego sartu zaiona eta berentzako ezberdintasun bat suposatu duna. Horra ipatzen duzu lanketa hortan, eta zuk ere guantxo bertan esan duzu, estereotipo eta aurreiritzien biktimak direla, ezta? Eta gero lanketan, proiektuan agertzen da nola garatzen dituzten aurreiritziei edo zurrumurruei edo estereotipoei aurre egiteko estrategiak. Eta hor nabarmentzen duzue, modu individualen egiten dutela eta abanikoa oso zabala dela, ez? Hasi eta etxipenetik jarrera aktibo eta ia konfrontazioraino. Hori atentzia eman dit, hori oso modu individualean lantzen dutela, eta akaso euren artean ere ez dutela konpartitzen, ez? Egoera horiei nola aurre egin, edo... Bai, guri ere atentzia ditu dugu. Bai, guri ondorioetan ere jarri dugu. Guk igual, bai, espero genuen estrategia kolektiboa goren bat, baina gehiengoa izan da, maila individualean beraiek nola hartatzen duten. Hori egia da. Eta, bai, hitz egin dute asko, ez? Asko entzun dugu, ez lo que hai. Badago hor etximen puntu bat, ez, hau gertatu zait bizi guztian,
honekin aurkitu naiz bizi guztian eta honekin jarraituko naiz aurkitzen. Eta askok hitz egin dute, kontatzen dute ere bai, askotan gizarteak bertan barruan ez gerala konturatzen ze puntuaino dazkagun mikrorrazismo horiek, hitz horiek, esaldi horiek berneratuta, ez? Eta beraien egunerokotasunean, kuadrillan, ez dakiz, bizi dituztela bai, askotan esaldiak egun batean bromagoa hartzen duzula eta beste batean igual gehiago molestatzen dizuna. Eta horrekin ere bai, askotan esaten dute, ez dauzkatela beti estrategiak hori hartatzeko eta ez bukatzeko azarraldi batean. Orduan egiten dutena asko da isildu, ez esan, konturatu, honek etzidan niri gaizki egin nahi, etzan da barneratuta daukan zehose, baina ez da nire kontra, ez? Estrategiak hortik handoaz. Baina bai esaten dute hori egunerokotasunean bizi dituztela, eta ez badezula bizi egunerokotasunean etzeala konturatzen ze puntuaino gizarte bezala badago hor arrazakeria sesgo bat, gure gizarteen strukturetatik datorrena. Dazkagun esaldietan, dazkagun ekintzetan, egiten diren galderetan. Galdera, bera, zu nongoa zara nola esango dut. Puntu arrazista bat dauka. Bai, eta arrazializatzen du. Hori da, igual berriro esango dut esaldiak itzeko. Hori, galderak berak arrazializatzen duela, oztopo bat jartzen duela. Sobre todo porque lehenengo erantzuna ez bada ontzat ematen, ni hemengoa, ez baino, eta zure familia orduan, ez olako gauza txikiak guretzako normalak direnak, porque taberna batean ezagutzen duzun edo zeini, galdetzen badiozu zu nongoa zera, eta erantzuten badizu handoainengoa zuretzako ez da arazo bat, ez baino, beraientzako, sobre todo ez badaukat erantzun simple bat, badauka puntu bat, eta hori da adibide xume bat. Horrelako adibideak egunerakotasunean asko aurkitzen dituztela. Bai. Horregatik, galdera horrek sortzen dituen egoera deserosoengatik eta incluso violentoengatik aukeratu ez justo izenburu hori bai, pixkat bai. Eta zu nongoa zara, askotan gu ez gara konturatzen galdera horrek dauzkan ñabardura eta dauzkan erantzun eta dauzkan, implizito dauzkan kontu guztietaz. Hori da, bai. Bukatzeko lanean aipatzen dituzue 4 estrategia hartu behar diela kontuan, ez? Hain zuzen ere, egoera hauei aurre egiteko edo konpontze bidean jartzeko. Esplikatuko zen dituzke zein dian 4 estrategia horiek eta zertan datan? Bai, guk lehenengo hezkuntza gehiago, ez? Prebentzioan gehiago, sentsibilizazioan intzidentzia gehiago egitea, ez? Iruditzen zaigu, teorikoki badakigu, ez dela razista izatea txarra dela, eta ni ez naiz, baina, esaldi hori askotan dago. Orduan, sentsibilizazio hortan eta konturatzean horrelako galderak batzutan badaukatela sesgo arrazializatu bat, hori, kritikotasun hori fomentatzea basikoa iruditzen zaigu, oso garrantzitsua denen artean, kolektibo guztien artean. Gero hori, irakaskuntzan, bai beste IAP bat da, baina bai gaur egungo kurrikulumean NS transversalidade hortan ideia garrantzitsuak gauki behar ditunak ikastola guztiak, berdintasuna, eskidetza, hor bai ikusten dugu, orokorrean hezkuntza antiarrazista, interkulturalidadea ulertzen da, ulertzen da dagoela beste ideia horien barruan, eta como que ya queda cubierta hor. Eta guri iruditzen zaigu, ez badezu ateratzen, askotan ez dakigula ondo non dagoen marra, ez? Zer da broma bat, zer da ze garrantzitsuagoa, zer da umeen gauza, zer ez, eta askotan ikastoletan, sobre todo, ikusten dugu, ez dakigula oso ondo identifikatzen, irakasleek ere ez dakite oso ondo gazteen artean identifikatzen, eta horrek erakartzen du, ez dela lantzen, ez danean jazeoze, osea, bomba atera zaigu, daukagu arazo bat, eta orduan gu bezalako elkarteren bat deitzen dugu, baina prebentzioan ez da lantzen. Orduan, guk bai uste dugu garrantzitsua dela, gai hauek mahairatzea, argi eukitzea, bai pertsona arrazializatu bat daukazulako, edo eduki gabe interkulturalidadea datorren zehose da. Eta geroz eta gehiago hor gaude. Anitzagoa da elkartea, gizartea, orduan hori landu behar da. Eta hori, pixkat politika publikoen inbertitze hori ere bai guzti hortan eta erraminta gehiago sortu eta honi atentzio gehiago jarri, porque geroz eta nitzagoa gea eta geroz eta nitzago izango gara, orduan anistazuen hori kudeatzen ikasi behar dugu.
ez dago besterikan. Eta sobre todo hori, ez, linea horrekin, prebentzioan goazen lantzea, porque egiten dugun guztia da erantzun bat ematea. Baina goazen lehenago lantzea, porque badakigu zer datorren orduan. Bai. Azkeneko kontu bat. Askotan aldarrikatzen dugu euskera sustapenaren mundutik, euskerak integraziorako zubia izan behar duela, aldiz beste diskurtso bat badago, euskera oztopo dela integraziorako. Bi kontu hauen artean, zein izan liteke bide bat lehenengoa gehiago jorratzeko bigarrena baino, edo bi kontuak elkartzeko, hau da, integrazio soziala eta hizkuntz integrazioa. La pregunta del millón. Bai. Oso galdera potentea, oso galdera interesgarria, eta hola, erantzun bat simplea eta erraza ez daukana. Nik uste dut izan behar dela zehose pluralagoa, ez? Alde horri ezberdinetatikan eta kolektibo ezberdinetatikan eta instituzio ezberdinetatikan ere eseri eta landu eta zehose reflexionatu behar dena. Guk bai ikusi dugu eta bai esan dezaket, niretzako guk ikusi duguna da, badagola kolektibo asko euskera erabili behar ez badu, erabiliko ez duena, gaizki bizi duelako. Orduan, nik uste dut atentzioa hor jarri behar dela. Zehose goxoagoa egin, zehose politagoa egin, hortikan joan behar du. Nahi erabilera nahi egitea, edo zehose nerea dena bizitzea, nik nahi detena erabili, behar ez detenean ere bai. Osea, pixkat hortikan joan beharko litzateke. Baina nik uste dut izan behar duela esfortzu kolektibo bat. Bai. Eta gero konturatu ere bai, gaur egun hezkuntza ez dagoela eskuragarri kolektibo askorentzako. Ez, adibidez, epetan, gaztelania erakusten da, etorri berri diren askorentzako, eta erraztasun asko daude, euskera, ez dauka inbeste urrutegi, garestiagoa da, segun eta ze maila ekonomiko daukazun, segun eta zen lan daukazun, ez dakize. Ez ja bakarrik gazteak, bai, ez? Aurrak badaukat eskuragarri ikastoletan. Baina gazte horiei, nahi badiete beraien etxeko lanekin gurasoak lagundu, guraso horientzako gaur egun eskuragarri ez dago. Ez da errealitate bat, eta hortikan igual ere pixkat pentsatuko bagenu eta zehoz eskuragarriagoa egin kolektibo ezberdinentzako, nik uste dut ere estrategikoki interesgarria izango litzatekeela. Pentsatu nahi dut, oain elkarrizketa ikusten ari diren askori sortuko zitzaiela interesa lanketarekiko, hemen zuek egindako lan hauek eskuragarri daude, non daude eskuragarri? Bai. Gure web horrian, sosracismogipuzkoa.eu, markatu, zango berriro. Ez que, me queda baio, RG, itxoin nada. De Europa. Bai. Hori, gure lanketak eskuragarri daude, gure web horrian, sosracismogipuzkoa.eu, Europatikan, eta hor ikerketa guztia, bai diagnostikoa, bai katalogoa, igota dago, eta guzti edo zeinentzako eskuragarri. Eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko.